Hementxe gaude, egun bat gehiago kaleko giroa ea zein den ikusteko. Gaurkoan, goizez, bermutiko eta bazkari orduetan. Ikusiko dugu ea fresko dagoen jendea edo gau paseroren bat hortik jarraitzen duen. Guazen! Topatu gara familia honekin zer modu zaudete, ongi? Bai. Oso ongi. Oso ongi. Ja, San Ferminen azken txampan, nola dijo azte San Ferminak? Bai. Zer egin duzue, takiz oiek jan eta gero? Ez dakigu zer egingo dugun orain. Ez dakizue? Fluir. Bai. Gurasoek badakite, zer egingo duzuen orain? Pues, oraindik ez dugu pentsatu, baina, pues hemen edaten pixkot... Bermutiko, eta gero ya... Pues lo que oera. Gero oera. Bermuda eta gero oera? Ez, hori ez da posibla izu. Zenolako giroa egongo da gaurkoan? Gaur ja ostirala nabarituko da jendea? Ja, bai, gaur etorriko da jende pillo, bai. Eta zuei, importa zaizue, kanpoko jendea tortzea edo ez? Ez daigu asko importa. Ez, zuek jaia dagoen bitartean? Bai. Eta, aizu, dakiz horiek jatea hori osasungarria da? Ez dakit. Ez da osasungarria. Zergatik jartzen dizute horrela hau urdina? Porque daukate kolorantea. Kolorantea, madre mea. Zer da sanoagoa, takiz edo bermutikoa? Bermutikoa. Bermutikoa sanoagoa da, bai. Zuek ados? Bai, oso ados, bai. Bai. Kuadrilla, ongi pasa. Eskerrik asko, berdin asko. Eta gora San Fermin. Gora San Fermin. ¡Venga todos!
hemen gaude Ma Isabel eta bere laguna Maria Luisarekin, ez? Bai. Eta zertara etorri gara? Abestea. Abestera. Beti canciones de siemprekin taldeak errenderin izan duzien, lezon ere bai, eta guaingoekin. Eta etortzen zarete errenteriatik hau egitera. Bai. Zu ez, Maria Luisa? Ni bareinen bizi naiz. Eta etortzen zara gustoko duzulako. Bai, errenteriarra naizelako. Hombre, claro, eta zara hemen egongo. Hemen errenteria guztia eta zu han. Ez ditut utziko bakarrik. Claro, galduko dira. Hoxe, ba. Horrela ez gea galtzen. Claro. Iekaguzita iristen gea. Eta beti etortzen zarete San Ferminetara kantatzera? Ez, lehenengo aldia da. Lehenengo aldia? Bai, zergatikan. Lehendabiziko etorri zien canciones de siempre. Telleri abez batzara, errenderira, eta gero guk etorri ginean oken herrira, oken barainanea. Eta gero, etorri zien lezoa, eta haiek ere etorri zien honea, eta orain, inbitatu digute denoi hemen. Osea, egiten duzu interkambio. Horrela, Erasmusen moduan, baina abesteko. Abestak dituzte, irukuruan. Oie, ze ongi, eta zer modu San Ferminak lehenengo aldiz hemen kantatzen kalean? Ba, zoragarri. Zoragarri eta oso ondo, oso kontentu, oso alai, eta zesango dizut. Matigarria egiten da. Guk esaten dugu, Naparroa lehenengo euskalduna dela. Eta gurekin batea, euskaldun guztiak bildu egin behar gea. Claro, eta kantatzea da, ez? La hostia, hori da batzen gaituena. Niretzako bizia. Gainera guk errenterikoa gara de la Navarra Marítima. Hombre, claro, Navarra Marítima de toda la vida renteria. Errenteria Irun eta gehiago, baita ere. Ba, guazen entzutera, ez? Kantatzen duzuena. Entzun. Gora zuek. Bueno, Zuek ere bai, mila esker. euria egingo duzu guraski atzaldean, baina Orain. ja lehenostik esana dago. Ez da zuen gatik izango. Ai. Ez. Batik, primera. Guatik primeran, gara baietz. Hau pasue, guazen entzutera. Zuek ere bai.
Ba, hementxe gaude, zer moduz, nola duzu izena, Joaquin esan didate. Joaquín, hem arribat avui de Barcelona amb uns amics d'aquí de Pamplona. Eta zein da plana, zer egingo duzu? Estarem 3 dies fins al diumenge a tope. A tope, orduan disfrutatuko duzu asko. Disfrutarem, és ja el 5è any que venim i disfrutarem sense parar. I demà anirem als toros. Zezenak eta guzti, ai, amatxo maitea. Eta zer edaten duzue? Sí, anirem als toros amb tots els nostres amics i avui ens hem pres 2 o 3 botelles de clareta i estem fantàstics. Clarete edaten duzue, hemen goxua da, klaretea. Ens agrada molt clareta de Navarra, sí. Claro, oberera. Oberera. Oye, pues gora San Fermín eta disfrutatu. Gora San Fermín! Aupa, Esto nada más ocurre en San Fermín, ¿eh? Que ocurre todos los días. Voy a soplar 2 veces. Kaixo, kaixo, nola duzu izena? Roberto. Eta nori agurtu nahi diozu? Ama! Amari? Amari, amarillo. Oso ondo ama, Kaixo, ama! Kaixo ama, Gora San Fermín! Musus, musus. Muxo, ama, gora San Fermín! Gora San Fermín. ¿A partir de qué hora saldrá? Mediodía. Grabatzen? Kaixo, Luisa! Kaixo, arratsaldeon. Primeran. Ja, arratsaldea, ja. Baina bero asko dago. Bai. Dia egiten du. Bai, bero, bai. Bueno, ikusten zaitut, zu jarainak peñakoa zara. Nere peña da, bai. Eta zer modu San Fermin hauetan, zein da plana? A ber, San Ferminetan, oberena dela planari gabe. Planik gabe ateratzea? Surja, bai. Oso ongi. A ber, egun batzuk, amarretako, sortzia adibidez, irrintzia amarretako bat daukagu, bale? Vale, hori fijo. Beste baskari, jo que se, familiarekin. Eta bestea, pues... Claro, badaude plan batzuk beti egiten dituzuenak, baina gero ateratzen dena. Atera da eta hori, bai. Kalera eta, bueno, pues hori. Eta azazkala hauek, osea, zer dira azazkala hauek? Ah, bai. Peñako azazkalak. Ni egiten ditut, Bai? Bai. Artista bat naizela. Artista bat zara? Bai. Eta beti San Fermietan horrela gertzen zara? Azkazalak peñako kolorekin?
Bai, gustatzen zait, bai, eta aurrekoa ere, bai. Garritakoak, eske, hautzit guztia, hombre, riñonera. Bai, noski. Soy de la jarana, Jaranakoa gara. Zuk ere. Bien, hombre. Ja, hemendik aurrera bai. Bai, Oye, ba, ongi pasa. berdin. Eta gora San Fermin. Gora. Epa, txaraka. Gora. Euskal Herria, Euskalduna gara, Euskal Herrikoa. Ian Ware pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltsoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltsoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Bueno, hementxe gaude kuadrilla honekin, nongoak zarete? Ni zaldi bartarra, Bizkaikoa, eta etorri gara gaur egun pasa, San Ferminetara. Gustora? Zuere, hangoa? Bai, Abadiñarra, Durangaldetik etorri gara, Durangaldeko bertan bizi diren beste batzuk bizitatzera. Bai. A ber, errepikatu hori? Durangar batzuk bizi dira Iruñan. aski ezagunak direnak, Iruñan, ezin dut bere izena esan. Lasai, inkognito. Eta bera bizitatzera etorri gara, eta, bueno, amaitzen dugunean, joan egingo gara etxera, inork ezer jakin gabe. Perfecto, gainera telebista hau ez duenez jendeak ikusten, primeran, ez da? Hori da, nahiko modu diskretuan egingo dugu guztia, beraz, libertade guztiak hartuko ditugu, guretzako. Perfecto, eta primeran. Lanik onena duzu zu? Eta fritikoa nondik hartu duzue? Hemen Nabarreriako taberna honetatik, ja bada 3. uste dut, ozak... 3. Osoa daude orduan? Oso. Eta gero zer daten ari zarete, izotzakin? Bai, bueno, guri hidratatzea gustatzen zaigu, alkoholarekin bakarrik ezin da bizi, eta orduan ur pixka botatzen diogu arnoari, eta bueno, horrela hobeto irauten dugu, bai. Baina ez duzu ura tarteka hartzen baizik, eta ura kombinatzen duzu ardoarekin. Dena batera, eta fritoa ere batera, dena batera hartzen dugu. Fritoa sartzen duzu? Bueno, hemen barruan. Hemen nahazten da, oso. Eta zein da gaurko plana? Egun pasa. Egun ez etorri gara, hemen ibiliko gara, gero tarten ematen iguala atxeen hartzera erretiratuko gara, eta iluntzean berriz irtengo gara. Eta, bueno, ordu prudente baten etxeratuko gara. Eta bihar, buelta, Durangaldeetara. Oso, ongi, plan polita, disfrutatu orduan. Oso polita, mi esker. Gora San Fermin. Gora. Eta gora zuek. Gora zuek. Gora gu ere, klaro baiet, gora xaloa. Gora! Opa! Bueno, bukatu dugu lana gaurko, Nira geratzen ez kuadrilla honekin, nakate bermutikoa, olibak, Euskalgiriak zarete, ez? Bai. Gaur egin dugu gire eguna mozorratu gara giriz. Pues, festetako beste aldea ezagutzeko. Claro, eta azentuak eta entxeatu dituzue? Ez asko, batzuk badira Portugalekoak, beste batzuk Frantzia, eta hemengoak hauek txinatarrak dira. Gorrarekin horrela daukate buruan, dira... Beitu? Baina azentua ez... Eta ez dago ingelesa hitz egiten duen inor? Ingelesa bai. Nortu dira? Gutxi gora bera.
English, yes. I know a little bit of English. I want to go to the running of the bulls. To the Rhine. Running. Ah, vale. Baina, nik uste egin behar duzula. Hau da, euskeraz edo gaztelez, baina azentuarekin. Barkatxu? Hori da, hombre, Susana frantsesa izu. Gutxiko gabega. Eske, horrela bai sinesten zaitut. The Running of the Bulls ez hainbeste, baina horrela bai, Bueno, azentuak eta. Aldatu behar duzu nazionalitate. Gelitu daiz nazionalitatea. Ez, nahiko ongi egiten du, azentu frantsesa. Eta zu zer zinki frantsesa ere? Ni frantsesa ere. Bai, ikusten pirmenaz, lapurdikoa. Lapurdikoa, bai. Oie, aizu ze ongi. Baionakoa. Baionakoa. Bai. Edo itxasukoa. Itxasukoa. Claro, gegezia gustoko bat dituzu. Bai, geziak asko maite ditut. Pentsatzen nuen banik. Oie, izue, kriston plana duzue. Disfrutatu. Zu ere, zu gurekin gelatu. Bai, ni oraintxe. Gero xaloa bukatzerakoan, ja? Baina mozorratu barko zara, Mozorratu. Arazorik ez. Ya está, orduan perfecto. Hau ja, adjudikau! Bai. Venga, pues. Aupai, gora zuek! Bueno, lortu dugu irrintzipeinara sartzea, eta ikusi nahi dugu, ze giroa dagoen sukalde barruan, hor sukaldetzenean nola dagoen. Beraz, guazen, zer dagoen, barrutik. Ui, zeusainazo! Ene! A ber, zer izarete egiten hemendik? Opa, zer da hori? Entrekotak gaurko? Bai. Zertarako dira honak? Gogorrak hartzeko gero zezenetarako. Indarrak hartzeko zezenetarako. Oso ongi. Hora indik zaudete bajo mínimos? Bai, baina, bueno, hau da hasi eta ez du bukatzen, Hasi eta listo. Bai. Eta hemendik zera dira sukaldatzen, erakutsi. Denetarik, bueno, kalderete, txistorra, gindillikak, patata frijitua, buah. Zuzaia, Eta zuek entrekota eta listo bakarrik garagia? Bai, pikatu pixka bat zerbait, azituna batzuk, patata batzuk, eta orain eteko batzuk buelta, eta ja, kubatara. Eta kubatara, garrantzitsuena kubata beti. Bai. Egiten du gero asko, eta... Hidratatu bartzarete, Bai. Orduan gaur plana gero zezenak eta gero zer? Bueno, gero ja ikusi, pixka bat parranda agian, bailable batzuk, eta gero ja etxera. Ze bihar berriro hemen. Osea, egiten duzue egunero bazkaria? Bai. Bueno, saiatzen gara egunero, baina, bueno, hiru egun jarraian egoten gara, eta gero ja pixka deskantzatu egin behar da egun bat, eta gero berriro. Egun nola dagoen gorputza, azkenean, notatzen da, eta, bueno. Nabaritzen da, ja. Pixka bat sobre la marcha, bai. 11 dela, ja, eta ja entrekota behar duzue, ja, entxaladarekin ez da nahikoa. Bai. Epai, begira. Badukazu orkesta gainera pribatua. A ver, orkesta hori, a ver. Zago orkestarik? Bihar da orkesta. Vale. Bihar da orkesta, eskentzun dugu hor, de repente, pom, igual estruendoa zeda, edo estruendoa zen atzo edo, noizen? Estruendoa, Amaikan da, normalean, baina atzo izan zen. Bai? Bai, galdu dugu. Nik usi nuen txikia. Ja. Horrela, bueno, kuadrilla, usten zaituztegu. Vale. Bueno. Gora zuek. Agur!
Etorri egira, Baionako festak utzi ditugu, Sanferminetan diteko. Osea, Baionako festak utzi San Ferminetara etortzeko? Bai. Ez da kompazio, biziki gogotik dinagira unat. Gustoko dituzue San Ferminak? Urtero. Urtero etortzen zarete? Bai. Jubilatuzkioz bakarrik, jubilatuzkioz 12 urte etortzen izala. Eta agian beste 12 urtez, Osea, jubilatu zinenetik San Ferminak atope? Bai, atope. Atope. Oso gustura, ambiente ona aurten sekula bano hobekiago, niretik ez dakite, nola iraurengoen, baina agian luza zola. Oie, zeinen ongi, eta zein da plana, zein da gaurko plana? Bihar goiziko bestetan jaikitzen gira, lanera joiteko, Baionara. Baina Baionara zoazte orain ez? Ikusko, no? Lan egitera. Baina noiz zoaz lan egitera gaur ez? Usiko, gauaz... Bueno, vale. Baina orain Gugu etorri gira larru batean, eta jongo gera, itzuliko gera asteartean. Osea, larun batetik? Bostetik ababostera. Amaregun makarrik. Opera! Iruñako gizon txarmandatek eman dauku bere pisua, eta hala. Oie! Goxatzen gira. Ba, gora Iruñeko gizon xarmanta. Oso ondo. Eta gero, osea, gaur ateratzen zarete bihar ere, eta astear... Baina, gu eguna, zegu 11etan eta txan etxera, Zuak ikusi eta etxera? Bai, hala, hori da. Ba, disfrutatu Irukote, disfrutatu. Bai, eske. Gora zuek! Bai, gora zuri. Eta gora San Fermin! Gora San Fermin! Kuadria, elkartu gara txarango honekin gatazka hundia izan dute, ez dutelako atera nahi, baina azkenean aterako zarete, ezta? Bai, pixkot, bai. Lotxatia gara. Lotxatiak dira, baina hemen jende aurrean hemen kantatzen. Alde moduen. Eta nondik sortu da txaranga hau? Hemen elkartzen gara musikari batzuk, mertzenario batzuk. Ematen digute pixka bat edateko eta jateko eta saltzen gara errex. Bueno, hala da, ez batzutan artea araiko prekarioa da, eta horrela funtzionatzen du. Bueno, gaurko eguna preziski ez da oso prekarioa, Ez? Pues primera. Majo jaten dut eta erande, egon gehiten du. Eta non jaten duzu, herrikon? Bai, herriko tabernarako, bai. Herriko tabernako menua, maravilla, Edarki zaintzen gaituzte, edarki. Eta nola da zuen izena, nola da txarangaren izena? Izen handik ez dako sortuko niken, ez? Izen gabekoak? Bai, hoxe. Oida. Baduzue izena orduan. Batzuk eta biltzen gara talde desberdinetan, eta baina bai, elkartzen gara, gari batez aferbitan egiten bezala, Horra elkartzen ziren musikariak. Talde batetek eta... Eske, San Fermin aldatu da pillo, baina baude gauza batzuk ez, oraindik geratzen direnak, Badira gauza batzuk, betirako geldituko direnak, bai. Ambiente eta hola euskal giroa ere, bai. Aizue, ongi pasa, gora zuek eta gora San Fermin. Vale, eskerrik asko, zuek, Formal egile? Formal? Ez. Eta zuek bakarri lan ez egin, Claro, baiet, hombre, baiet. Gora zuek, hau bai. Bueno, hemen gaude, Txosnetako bazkari feministan. Eta zer dioten, paella dutela argi dago, seguro oso goxoa dauela. Beraz, goazen ikustera ze pintado kanpaiak eta zer dioten hemen feministak. Bueno, haze pinta daukan paella honek, zo. Hemen gaude, ez? Bazkari feministan. Hori da, bazkari feministan gaude, nigro paregabea eta ziraia bazkaltzeko ordua. Eta ari zarete hemen, raketerraka paellarekin zerbitzatzen. Hori da, jende altzatzen dago eta... Aiba, eta orain datortze zezenak. Zezenak, hauek dira nire zezen gustokoenak. Agur! Proposamena da zezenketen ordez horrelakoak ateratzea kaletik, zeu duzu? Bai, izan daiteke. Guk dugu elektroa eta zer gehiago dugu amets. Gero errepezon. DJ Pezon maravilla! Hori da. Sartu bazkaltzera, sartu! Bai! Eta paella veganoa da, ez? Hori da, bai. Denontzako egiten duzue. Bai. Denontzako eta denon artean. Hori da. Aizue,
Bai, denontzako eta denon artean paella veganoa. Bai, ala ez? Hori da, paella veganoa guztientzat. Perfecto, kuadrilla, ba ongi pasa eta gora zuek. Gora zuek ere ongi pasa. Bueno, ardo hori. Zer moduzago ardo hori? Ba, guaindik ez dut probatu, así que guain izango izut. Pues probatu, hau ikusi nahi dut, zu. A ber, aristu ardoa, opai. Iepa! Ona, bai, kalitatekoa. Eta paella zer moduzago? A ber, hemendik, nor kontatuko dit, nola dago paella? Oso ona bikain, osea, puntu bat dauka, osea, Gainera veganoa denendako. hori da, stop, sufrimiento animal. Bai, alaxe da. Beraz, ikusten dut zuendako ez da geroko plana ez dela zezenak, ez? Eta zu ez duzu bazkalduko, ke? Bai, garazi, bai. Nahi dut bazkaldu, baina, pues, hemen lanean gaude. Ez, a tope, ai. Zer gauzatzo urte betetzea? Oso ongi, primeran, joan ginen txotnetara, gero ladilla rusa, osea, celebración eta gaur berriro ospatzen. Gaur DJ Pezón duzu, DJ Pezón, chocolate remix, sea mais... ¿Chocolate remix? ¿Qué dices? Bai. No, ze ordutan. Kompainia plazan. Ai ba, ni ez naizen Amaika terditan edo. Nekien ba! Bai, osea, que gaur perreo asegurado. Jode, ni etxera joan bar nintzen, orain ja. Animatu, etortzera San Ferminetara, plan ona. Plan bikaina, zuek bai duzuela plan bikaina. A ber, egin topa bat, niretako, enbidia pixka bat, egin topa. Aupa zuen. Ala! Iepa! Ba, hau izan da gure goiza, jago ere gogotxu etxera joateko, jateko, paella horrek zeukan kriston pinta. Eta, bueno, ba, hauek izan dira gure San Ferminak, eta zuenak, ba, ez dakit, baina seguro, ba, super onak izan direla. Beraz, ongi izan, jan ongi, eta gora San Fermin. Ian Ware. pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa dolentzia gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu.